Gipuzkoako metalgintzako langileek greba egin dute. Goizean goiztik hasita, lab sindikatuaren arabera, metal enpresetako 185ak itxi egin du. Espainiako lan erreformak eragin ditzakeen kalteen aurrean, adegik duen jarrera salatu dute. Erreformaren ondorioz, uztailaren 7tik aurrera metalgintzako hitzarmen asko bertan bera gera daitezke. Hau da, iazko uztailean erreforma onartzearekin batera, hitzarmen berria negoziatzeko prozesua ireki zen, eta urtebete igaro ostean, halakorik ez bada lortzen, itunek balioa galduko dute. Ondorioz, Espainiako hitzarmena aplikatuko diete langileei. Hau da, lan baldintza okerragoak izango dituzte. Gipuzkoan negoziazio maila ez da bildu apirileren 9tik. Sindikatuek diote adegik blokeoa luzatu nahi duela. Are gehiago, indarrean dagoen legedia hartuko duela oinarri adierazi duela behin da berriz. Metaleko itunek langile askori eragingo diete. Araban 12.000, Bizkaian 45.000 eta Gipuzkoan 50.000. Nafarroan ordea, Comisiones Obreras eta UGTek akordiorako oinarria lortu dute patronalarekin. Baina oraindik lan hitzarmenik gabe daude 36.000 langile.